Hirugarren kazetaria, Asier Larrenaga. Bilbotako Leioako Unibertsitatean zientzia ikasketak burutu ebatzen arren, ikasketak amaituta, hizkuntza arduratuta, itzultzaile eta hizkuntza zuzentzaile beharrak egin ebazan, filologia ikasketak egin ebazan geroago. Bueno, 1991-tik ETB-ko albistegietan hasi zen hizkuntzalari lanetan, taldi berean, Sandoanez, filologia ikasi bat, 1998 ETB-ko Euskara Saileko buru izendatu hemen. Eta bere esaldi bat jaso dut internetetik eta irakurri gutxoet. Nik telebistari begira ipintzen ezenean, lilura, zirrara, unkidura eta sentimentuak eskatzen dizkiot kutxa magiko horri. Neuk eskatzen dut. Neu nahi bezeroa ikuslea. Eta ikusleari pantailakoa gustatzen ez pasaio, kezka handi barik aldatzen dut telebista kanala. Bere idazlaren izenburuak, zelan emon atxekin Euskaldunei. Bai, galdera handia doi. Bai, galdera eta ardura handi bat ez da. Azken baten, zenbatzen hasita, Bilbon bertan, euskera zenbat komunikabide daukagun zenbatzen hasita, konturatuko gara, inbeste direla, badaukagu alde baterik ETB bera, ETB bat, eta honi ETB ere badaukagu euskeraz, 11 telebista ere badaukagu euskeraz, behintzat 3 kanal badagoz euskeraz iten daberak telebizioan, aldizkariak badaukaguz, egunkariak badaukaguz, irrakiak ere badaukaguz. Horren esalik, kopuru aldetik behintzat maila bat erartzen garala, gitzeneko bat erartzen garala. Orduan, galdera bat egin behar ez da, zer hartzen da euskarazko komunikabidekin, ez direla kontsumi duten, nahiko geunken beste. Euskaldunok ez dugu euskarazko komunikabideak kontsumitzen, edo oso neurritzikian kontsumitzen dugu. Orduan, hortik datorren gogo eta da, euskarazko komunikabideok ez dugula asmatu euskaldunei atzegin emoten. Ez dugula jakin zelan erakarri euskaldunak gure medioetara. Gure eskaintza ez jakela erakarri egiten, edo beste hizkuntza batzuetan daukin eskaintza, gaztelaniaz daukin eskaintza, erakarri hau egin jakela. Orduan, pentsatzekoa da, hori horrela zera ekidan, zetan ez dugun asmatu, zer egin beharko donken euskaldunak erakartzeko, baina, hori bada pentsatzeko alderdi bat, baina badago beste alderdi bat, nire ustez importantia dena, eta da, horretan asmatu ezean, arrisku handi baten aurrean gagozala, eta da, horrek komunikabideak galtzea. Nik, liburu horretan idatzi dudan artikulan Kili aldizkariaren kasua dakart harira. Kili aldizkaria sortu zanean, beste gari batzuk ziren, pertsona baten, eta inguruan ekibazan lagun apur batzuen ekimena eta alegina talana izan zen, eta orduko sasoian, pertsona edo proiektu pertsonal batek eukieban modua aurrera egiteko eta arrakasta eukiteko. Beste gari batzuk zirelako eta komunikabideetan eta holakoak egitea egoalako. Gaur egun edabide batek azpiribrandia behar dugu bere inguruan funtzionatzeko. Gaur egun proiektu personalak eta nekez urtetzen da behar horrela. Gaur egun telebista batek izate baterako inguruan azpirita industriala behar dauz lingüistetzeak inguruan, behar dauz ikusentzunezkoen produktorak inguruan, hainbeste enpresariak dauz inguruan, eta horrek industria zare bat eratzen dago, eta komunikabide horrek porrot egiten badu, horrek komunikabide hori ondo da egoten bada, hori dana galdu egiten da. Euskaraz gitzi dira dauzan komunikabideak, dauzan apurrak galtzen badira, hori inguruan dagoen zari industrial hori dana galdu egiten da. Arduratzeko moduko arazoa da, ezta? Arduratzeko moduko arazoa da,
euskarazko komunikabide, euskarazko edabideak ez konsumitzea behar beste, horrek ez dakarrelako bakarrik edabide baten ondoratzea, horrek gauza handi bat ondoratzea dakarrelako. Oso hor jarri dudan galderari Euskaldunik zelan egon atzebin, hori benetan ondo aztertu beharreko galdera da, ze horretan asmatu ezkero, beste gauza askotan dugu horrela, eta horretan asmatu ezean, horrekin bat, eterekin, edo danalako komunikabidearekin batera, beste gauza asko jauziko dira, beste gauza asko